Zinemaldian ekitaldi nagusia jarraitu nahi? Iru, bi, bat, klaketa. Bukatu da zinemaldia. Itzali dira fokuak, jaso alfombra gorriak eta biluztu kursal ingurua. Atzo izan zen itxiera gala larun batarekin. Aste bete zinemaretoetan lekua izan dute askotariko filmek eta onenek holtza gainean ere izan zuten tokia atzo. Saria jasotzera igo baitziren. Besteak beste hauek izan dira 70. Donostia zinemaldiko saridunak. Gabon Donostia, gabon guztioi, oso onkigarria da hemen egotea, oso onkigarria izan zen duela egun batzuk bizi izan genuena aretoan, gu guztiok ez dugu sekula ahaztuko gure bizitzako momenturik berezienetarikoa izan da. Eskerrik asko benetan estos puesto. A los libros y a las mujeres canto pelikularentzat, Maria Elorzarena, zorionak, gratulazioni. Sariri gabe, baina zinemazaleen ikusleen eta kritiken txalo artean esan dute agur beste hainbat euskal zinemagilek. Eskutsik ez, beraz. Festa batekin borobildu da Donostiako 70. Zinemaldia. Hain justu, 9 egunez Gipuzkoako hiriburuko zinemaren festa izan dena. Urrengo urtean gehiago,